Goiz batean, Gregor Samsa amets nahasiak izan da esnatu zenean, zomorro beldurgarri bat bihurturik aurkitu zuen ohean bere burua. Oskolantzeko bizkar gogorraren gainean zegoen, eta burua pixka bat jasoz ikusi zuen bere sabel konkor marroia uztai formako gogortasunekin, eta ohearen tapakia noiznahi erortzeko zorian, etzen ura estaltzeko gai. Bere zango ugariak, gainerako gorputzaren aldean mehemeak, errukarri astintzen ikusi zituen. Zer gertatu zait, pentsatu zuen. Etzen ametsa. Bere gela, gizaki batentzako gela egokia, txikitxoa baina, bakean zegoen betiko lau hormen artean. Oial laginen bilduma bat zegoen mahaiaren gainean zabalduta, Samsa saltzaile bidaiaria baitzen, eta haren gainean zegoen, zintzilik, aldizkari batetik moztu eta marko urreztatu eder batean ipini berri zuen irudia. Andereño bat agertzen zen bertan, kapela eta boa batekin, biak larruzkoak, bizkarra zuzen zuela eserita, eta ikuslearen gana zuzenduta zeukan besaurre osoa, larruzko mauka astun baten barruan ezkutaturik. Gregorrek leihorantz begiratu zuen eta tristura handia eman zion eguraldi goibelak. Euriak hotsarekin jotzen zuen leihoaren metalezko ertza. Lo gehixo egin eta zorakeriak ahaztea onena, pentsatu zuen, baina hori guztiz ezinezkoa zen. Eskuineko aldearen gainean lo egiten baitzegoen ohituta, eta egoera hartan etzen gauza. Indar eginez bere burua eskuinaldera bota arren, behin eta berriro itzultzen zen bizkar gainera. 100 aldiz saiatu, begiak itxi, zangoen astinduak ikusi beharrik ez izateko, eta ez zuen etzi eskuineko aldean minsor ez ezagun bat sentitzen hasi zen arte.